ikusi dut, hemen baduzela zuen gizonape, isilik ikusi izango da gaur gure zer egin, eta zeuden kontu gentzuti, zuen beraz, isilik eta euro berbain jaizela. Jakin dugu, zeuentzako zelako izen zen hori aldaketa hori ez jakina, Urestetik edo Markinetik edo olako leku batera juti Ameriketa, Filipinas, oso zezaune dire, hizkuntza aldetik, herrian dire, oitxura diferenti deukez, grabezina diferentik eta bar. Horren hori zeuek geuri erakusti da, bat zelako golki izen zen, edo zelako aberazgarri izen zen, edo zelako izan zeuentzako hori, esperientzia hori ez da. Azteko eta situetako, eskatuko zeu bakotxa ebier bada, zeuek nozu zinien azaltzien, nozu zinien zein urtetan, zenba denpora izen duen, nora jun zinien, gauko situetako geodanok bai. Eta, zaki biherra da Marikarren zeuk egingo zugar, bai? Dala, behazko, hogeta geuztik ikuntzen. Entzun hori zuen? Hogeta geuztik ikuntzen, Ez, altutxua danok, venga. Hogeta geuztik ikuntzen, dute, gizona, eta ingliz bezebez, jakin barik. Da, inorre lagunde begitzi. Nora juzien? Tampara, Florida. Da, balen gore bunetan, etxin egon, da bestetik honek frontalak zin eure, lagu etxin. Da, gero baso zeren gindu lagunek, eta baina Bartokuk ez, hemengo lagunek. Hemengo ze lagunek? Zema denpora izan dut bertan? Nik indela 21 urte. 21 urte. Hilu azteko nahi kure, aiora? Zure hasierak hori edo zintuak edo zuzapurtzu batia? Filipinas erakuntzen, eta Maikan. Ez dut zuen, atzin ikura ez? Urte bieskaz, urte bete eta behatzi jabete inabazen, Filipinasen. Berri joa, bateuen bertan ezagune, besterik jorrez. Inglesa eta baino, da Filipino bapez. Konpondu zinen, Bai, zinen duzaz. Tere, noz, zelan jun zinen, zema denpora bertan, nora? Nik behatzi urte, deniarako ginen, da hogeta bi urte gaz. Hogeta bi urte gaz, deniara? Inglesa, zero, da, bantxe. Eta lagune, nik kanpo kupeaz, bertakupe bai nik. Ze biherra bertan sortu neban. Eta zuidoia? Ni juritzen 1981. Da egon ginenan 90 arte. Eta, hasieran, txoke itzela, azken baten hemen 91, badakizu ezelako zen, da, kauza askotan, horreratu hauen, inglesa asko ez, baina txapurrietako beste bai, orduntxeko amaitxute, eta, ikesteko asmoaz, eta ikesteko goguaz, eta gazte-gaztez, nik 19 urte neuk esan momentu horretan, hemen unibertsitatea zidiarrin, anazteko asmoetan. Eta, abentura asko bizizeteko asmoaz eta goguaz, horitzen. Gogotzu. Leheniko mugi ebera zeuentzako, inglesa eskuntzia jakine, esan dozu edanope, askorik etzen kizela, gero bertan ikesten hasi zinien, edo zein zen duen bertan molretako da, edo, erderaz bebatzuk jakingo benan behar da, ez? Bai, asko. Zer gehin? Floridan asko orderaz. Floridan erderaz asko, ez da? Monik asko, da, bai. Ni egon nintzen lekunetan egoterako ez, Ni goixen, iparraldin egon nintzen, gitxigora bera kokatzeko, Nueva York eta Bostonen erdi ingurun. Eta han erdera, lesbienka baten bat agertzen zen, baina ez zeuen aukera ondirik erderaz. Neu dana latinuta bauta. Bai? Bai. Nik aeroportu natik zabaldu zin, hori beti kontezen, zabaldu zin indare baldanak ikusi nituen izan, hau bile konfundu bina. Telebizina izertuko guztu guzare, pelikula danak arek izan, zer da, onja bertu beba da, Haro zuerderigaz, konpontzen zinen... Zozelan. Inglesik ikesi zen duen, ala... Nik ezi nituen ez erdebit ingles bizet. Bai? Bai, ala ez? Inglesa ba? Ez. Ondo gogun, ez? Bai. Aiora, zu? Inglesa eskolako unetako, eskolan ikesi. Bertan ikesi bai edo... Bai, bertan bai, ez? Eta galuet, inglesa bizet, mensaje inbidez, telefonoaz. Idazte ben lagune, pelotari zen antzak, eta erantzuteko iztegi jartu eta hueltaka. Autodidakta antzin orduan, ez? Total. Filipinasen tagalu egiten dakit esan, bertako berbetie,
Zelako da? Diferenti da, ez da nahite kolonia espainola izan ez da ez dugu zer ikusin. Aztin izenak eta maiz edo etxi eta horre gauza bai esaten dierreraz baina. Euren hizkuntzan euren adope dena. Bueno, zuek ementik euskari zen duen, eta ez dakit pertsonango zen duen zegoen erdi eta bar, bertako zoze pregunta hori dutzen zegoen euskara zentzunez, gero raro itxez jakuen, bauken jakimin nongo zinien, edo ze hizkuntza zan eta, anekdotarik edo daukezu euskari gaz edo? Bertan, gure sasoien behintzat, kosta itxeiz jakuen, bueno, Euskalduneko katzi misión imposible, oza, pelotarixen handra ginela esan dakun be, espainolak, espainolak eta askorek askotan espainola eta sudamerikanu be latinu eudentza sudamerikanu eta askotan espainola eta latinu be nahazta hoitzen zituen. Bai, eta euskeri entzute benin, inundik inoen ez kokatzerik. Osa, pelotari ingurun ebizen pertsonak igual bai, baina hortik apora, keba, bapez. Zuek anekdotarik edo euskari gaz, edo ikizan duen bertan? Bizorizonak eta kantetan da bai erakutzen. Bai? Bai! Guizen zinean, euskalteiko irakasleko libren zinean zuan, ez? Bai? Irula gauza behintzat, ez da? Bueno, apura zintu hau gara, ez da? Nun ibileziri, zemu gauki benazi edan eta bar, eta nik imaginetu talako leku baten, holan, hasinak unezkero behintzat, apurat lagunek eta izango dira apurat, bueno, lehendik ezautzen trinak, edo lehendik bertan dauzenak, eta izango dira apurat apoiu edo laguntzi emoten da benak, eta hemen argazki batzuk eta badaukeguz, eta hemen lagunekin ikusiko bat abat, bueno, ez, aiora ikustugu hemen ez da, lagunekin hemen txikustuguna da, aiora be bai, ez? Argazki zen, bai, nortzu dira aiora? Bueno, bertako pelotaririk eta ditorren, muziken ama eta arrobi etorre zen bizitza. Bizitza, junda? Bai. Eta hemen, pentsatot Mari Carmen daula lagunekin, ez? Mari Carmen, bai? Bai. Nosku da, horri azkizia hau? Nortzu dire hone, badakizu? Zerako, txirtun. Bai, birie eta gaizti, eta zera. Etxetako besti. Bueno, esan duguna, ez da holako leku batera junezkero, importantigul lagunek, edo bertoko ezaunek, edo topeti eta euren laguntzi eskatzi ez da. Euk izan duen bertan, ezaunik, kunzinienin, lagundutzuen, baztekit, igule zela egiten duen jorra osok ez da. Etxi topetan, edo nun loen topetan, edo nun gatu topetan da lagundutzuen, edo zelan topa esan duen hori bizi modu hori, etxi edo topau, baztekit, inglesek ez dekoriko topau, eta bar, horretan lagundutzuen bata batek. Ni junitzenin ja aurretik, Bai. Ni junitzen erako, ni zapatun eskondu eta eguen junitzen ari. Honeymoon eta horrek pelikuletan, kasunez. Eta, bueno, ja katxinek hartut euken apartamento txikitxo bat, gero beste udan beste pelotari batzukin eitzen gendun temporadi guk neguku, eta gero udan etorten zin Floridakuk, gorutz, iparraldera, eta orduan beste pelotari bategaz eitzen gendun konpartiu apartamentoari. Urte erdixe guk, eta gero udako pare bat hilibete deiru, bestik Floridakuk. Eta, bueno, hori konpondute egon zan, baina nik lehen esan duten, nik ikesteko gogun euken, eta ara jau ginen din, punta honitzen lehengo eskola. Batek ezausten babitxu da, pelotari baten Andri, ez daki nungo eskola baten klasik emoto itxune, holan atzerritarrei, eta horan, bale, segidun. Kotxi be momentu harretan, katxinek kotxi handi bat euken, oso handixe. Lehengo egunin kotxin jarri nitzenin aurrerik ez neban ikusten, kojine sartu ikurra espixen, eta anjo nitzen ni jakin barik nora. Eta zuk esan duzune. Momentu honetan ez dakiz barrixoaretan geixa sartuko nitzen. Gaur dakitana jakin de, baina momento orduan ez daten nuen, bueno, inkonstiente, nora kumbida, arago ez. Eta, bueno, ingleseko eskolak inglesa ikesten, eskola, barrixo oso pobre baten, eguen eskola batera. Orduan konturetzen zaz gu etorkine ginen hanbe, immigranti ginen, baina immigrante potentik, beste batzukin konparaute.
nik urte horretan zubertauzan gainera Laosko, Asia pilo bat egozan orduntxe aiaute, eta areku baino askoz begoera txarra guen egozan, noski. Eta, bueno, arekin batera. Eta hispano batzuk, eta olako popurri bat. Eta nik usten dut zuri bakarra eta neun itzela, talde. Bai, zuri bakarra pentsatu neun itzela talde. Negozan asiatikuk, afrikanuk, danetatik. Eta, klaro, hemen konturatzen zara, bueno, hemen, hau ez da. Zer, zukaleniko sustu hartu zen hasierako eta gero zer, antopasun duen zaunik, laguntzeko bat, edo zer? Lehenengo berunik. Berue, bai? Berua zuzetako urtebete pasau bihar zen, txarto, berua txarto, oso txarto. Eta gero etxit hori, azirretoko tukizitun. Danak egin ja. Bai. Eta gero telebizio, inglesik ez teripen egin eman pentsau, esaten guztetan. Telebizio horien novelak ikusi eskozuz, eta zaintzen azirrek ez ikesin bida, zein hemen indiena bestela nonen novela zan. Bueno. Da lantxeri, zosten, hona jun. Da zaintzen bale, apuntetakun ginen. Eta astelen inazteko zan, eta zierre topoko zu, zen ikunen biote pronto. Bai, topoko da, karteri astu jaten etxin. Hartu neban kotxe txiki izan gure, handize bari gure txiki. Da, hartu neban kotxe hori, eta jo nintzen, neure mundu musiken du, nire despistau nintzen. Da, ostra, salidi galdu nintzen, da neko aigo nintzen. Urte neban, personan ez nia galduna, jun, ara, onalokaten kartzeli, neska bat meloiek saltzen egin bat esan, eman ninuna baina. Da, bueno, ezin eban pregunto, ingelesen ekizen, baina nindan, eta ara jun, bestera jun, kotxi gasolina gari gatzen. Ez karterarik, ez mobilik, ez zanean abiok niamene, bilbina bedo. Alako baten supermerkau bat, olako zer bat, da kotxi justo gasolina gari betan gatu, plus. Sartu nintzen barrure, eta personi ikusi nebani, negarrez. Hartu nebani, jo nintzen, da banik Espaniz, da, baten bat torri zan, da, zan nintzen behitu. Gasolina gari gatuna, ez teke dirorik, ez dakit telefono bat be, da nipak izona bihot. Eta nu, bierra iten da, eta nia jai alda, neutuko dut, eta popau bat, palestine jo emizte izan, eta teitu bat, eta zirre jokatzen. Eta intendenti parausan, da nik ez dakin nuna huen, da nik alduna, baina zir jokatzen da, baina urtenen bidau, Eta iten da, eta nik amenia zen biotan da, bueno, azierrek eziban, deitzutzen beste bateri, akandrik emotezan direzin horieta, eta besti hori etorri zan, pelotari bat, beran Andrigaz. Etorri zan, da gasolin hori ekarriztien nunundik, da... Salbata, ez? Así que esperientzia lehenengo kotxe hartu neban nik txarra. Lehenengo, bueno, egoera, ez du bebentzepa, ez da? Baina urrango gure behunitzen da jatuko neban. Da, gero, ibilitzen, ez da? Bai. Bueno, kotxe handizen, nibiltzen zan, idoia. Kotxe txikizen, nibiltzen zan, tere. Eta baina kotziko dut, zara kotxe nibiltzen zan, aiora. Ia. Mende, que bota. Zubakarra, batzen dut, zara zu? Eta horrek erakonezten dago biako da bai, bueno, barri maite hori egiten baina, bueno, egiten da beste mundu baten egozala aiora, ez da, Filipinetan, han behar izan eguen, progresio bai, eta, bueno, balako egoerak bau esan. Bueno, zuzeukan hasieran, lagunik ezagunik bat zenukeren bertan, etxito pau, eta gapura situetako behintzet. Bai, bertan beharrituko bat egon, aitorren lagunek, da etxito pau teuken, bigarren egunin, hirugarren, ja, etxe desente bat. Desenti, zer da? Desenti, tellato, uralitasko tellatu ez, hormigo baldo zileien, desenti, han desenti. Pues, leku osoko grio da, ez da? Bai, antxaboletan izia jenti. Argirik eta uri barik, gure osoko gure, eta argiri barik. Eta honakuk ikustian, eguneroko da? Bai, da familia guzti motorrin, edo... Bai, normaleno. Horre bertako traizikelak, tasike edo etxeko behikulu, edo... Erabetxeituenak, eurek juteko, zein animalezak eduteko, zein... Goien personien, antzintxarrizek, eta zera. Eta zerako jenti topatzen du bertan? Diferentik,
diferentiko dugu, horixe, idoiak esan da, guk diru gonken. Hemengo soldatia zan, lagun bi bizi ginen aitorren soldatia, zelosuk edo. Inmigranti ginen gu eta eurek ez euken gure moduko etxerik. Nahi, alkilerra asko pagau, ez euken eurek. Gente ona bai, bai, gu boltsi pelotaren handrakin da zertze ginen. Relasin eta ginen da, ginen jauzue edo... Gorkera bizango zan, ez da, hola negoti, ez? Oso. Bai, nabasi eran borrakabake, edo eritu zuzena... Honekin nire kaleran, bai, gero erropa zarrakin. Hemen etxoko erropa dizena. Mari Carmen, zure hasieri, zure aterrizaji ez, lako izan zan? Bueno, txarra ez. Ez? Hortzik kontze, bere gizonaz. Azte gazterik? Bertan eskondute bai, eta, bueno, hanbe lagun etopa okendu, benen lagunek. Lagundu gebri paso zertapetan da txitea, bai, apartamentu bat. Ondo. Gero beti alkalegen hori ikien. Jan, afaldu edukile bai. Nego antzeko sinatxo zeritzen eureri. Gero joku nein. Bai. Afaldu da gero. Ike zen duen. Hanik ezin nibanik musiko eureri. Bai. Berto, bai. Hola, pasau zinen egun. Gero, zenado bat etorre zin. Gero, bat itzitxo, gero. Gumizain duta, ederto, bai. Bai, ez zenala da, keukitxe beste kontu bat, ez da, nogera lagunin bakarrik, gauza bat da, eta ero beste bat, umik. Zuek, batzuk eukizan duzan umik bertan, eta beste batzuk ez. Hiru bai? Zuk ere bai, ez? Bai, janinean, jaixotan. Bale. Enzenen bauke da, zik ume batzuk, tripadun batzuk, bai, Idoia, ez da? Bai, ratzin, Eta Maria Angeles, ez? Idoia? Janine eta Kepatxu. Eta Maria Angeles, zezuek kintu dekezu ez, nauzizek, ez? Bai, Kepatxu jaixo esan agostun eta Janine urrikula. Hortxe dekeguz, eta hemen dekegu bai. Idoia, ez? Eta Maria Angeles, bai, ez? Hori da, bai, arutzen gu. Eta gero hemen dauena, Patricia hori da Durangoko pilotari baten anie, da erdiku Maria, da Kepatxu. Bai. Claro, umi jaixoten dizenin Marikarmen esan da, bena. Azken batean umien ingurun izeten zan gure, batzen ginen, umien bateko batan urtik, besteko bestian ez dakizet, umien ingurun bizitza asko itxeken dut, geure hartin batzeko. Umik egiz izan gero, laguntzen da, pertome laguntzen da, ez da, lagunek egiten, familizekin alkarretzen, eta horrepe asko laguntuko zuen bierba da zeueri bez, bertako bizimodun sartzen da, proek egin integretan, ala zer? Hala, ja ordurekon ja zeu esan ja. Nik uste dut horrek laguntzozku gehu apurtzuak geure taldi mantentzen. Geure oiturak eta geure gauzak. Bai, eskola hasi zeinin bai. Geure hartien, bertoko andazku, eurekin ganak umin gertatute. Bai, eta eurentzako umintzako behizeten zen bagune bat guk euskeraz eta... Bai. Lehen batekin bat euskeraz, euretak ero jazti zindiak lesanaz. Asko hartzen eurek. Bai, mokine. Zira zelan gara. Zuk idoia bat ekusen duen bertan? Nik bat. Bat, ez? Eta zen bat urte gazik arrezen duena? 6 urte. 6 urte gaz. 6 urte orduntxe eitzeko. Zuk Mari Carmen? Diadarik 18 urte. 18 gaz etorrezen duena? Mutilek 14. Eta mutilek 14. Tere... Nik Andres, guke umi jaixo zanin, etxarin amagan. Ibilo bete eukezela. Ari orduntxe alzala hartu edokome, ala, segidun. Umi jaixo zalako, ala aurretik pentsauta hauen... Ez, umi jaixoten da nien, etxera, nik Bai, neu. zuk argi zenken, anetzen dula egon gure umigaz, ez? Orduan sasoien ez bintzen. Orduan bat diferente pentsoko gendu, ez dakit, baina orduan ez. Zango bizimodue, nire ez da amak ikusten ditun. Gue juer ganara ona eta hane unikinan nori txibez, aritxe zaintzen, beruaz barrezatara bezinen numerik. Da, zentro komerzialetan sartu dira ratzaldetan, zera alago berue. Da, eta parte ezin jozu, beti umi zaintzen. Haituzu bilurretan,
Florida mintzat bilurretan. Azan gure biarra. Nik amengu ezautute, han ja esan eban, bueno. Pentsau gendu bizoke ba, umi haulesti. Umi pizkero bertola, txera, ez da? Ezaunera ozen lekure. Bai. Eta zuentzako, ume txikizekin Idoia eta Marika Errantzako izan bizi modu hau da. Eskoli topau, eta horrek egiteko, eta... Problema barik. Bai. Nik etxe hondu nipeko bankanera, eskola edako bat, onda bat, eta... Eta, kotxe potenzi. Bai. Bai. Inglesa ja txite gira, dominatu ya telebizten ikusite. Bai. Ni ez España, bueno. Gu iparraldi bizi ginen gu bero barik hotza okitzen da. Baina hotza negargarrixe, 10-15 gradu bajo zero normala izaten zen negun, eta hotza handixe, eta edurtzak, eta... Bai, gu bebai ibiltze ginen, baina beti barroten negun, baina beti hotza gandik eskapetan. Eta ume txikixe, gero eskolako sasoian jauzanin, lehenengo ibili izan olako haurtzaindegi baten, urte biaz edo bialdun eban, kurtsu bat bertako umikin eta bertako hizkuntzi ikesteko. Eta gero ja pasauzan beste ikastetxe batera, baina nausitxu hau jala urte gazeta. Ikastetxe katoliko bat, ikastetxe pribau bat, ze gu bizi ginen lekun, arrisko asko hau esan momentu horretan, eta erabaki genuen, nahiko urran gaunten etxetik, eta beste ikastetxe batera erutik. Bai, hori, aukerak daz, eta bakoitxak aprobetxetan dagoen egin, eta ja nire, egixe zan, gero berak askotan bota eusko arteide, monjaki, zer, eta gainera olako monja bat nahiko geiztu zana, sisterran, eta esaten dago, arek niri bizitzi amarga bozten, urte biku izan dana bizitzi amarga bozten, bai, umik daukezu zenin, beste guzti zen dugun, alegintzen zen, aukerabik honen atorretan. Zuek arazo barik beraz, umikan eukiteko, eta terek naiz ja, umi piezkero, bertola ekarri eta... Hemen errazago, claro. Berdozen jo hori da. Oin, umik eukiteko, beste gauza batzuk behizan du esan, eta batzuk biherra behizan duela pentseto behintzet, ez? Idoia bai, Terefe bai, Aiorak ez, Marika Ermezu, bai. Gerua. Guagia, hasi zanin, batxo zanin. Hemen zazego, ez? Marika Ermen? Bai. Joste? Bai. Taller batean ikizan duen edo ze... Alteration place inglesin. Konponketa. Han zemat urtein, gero hasi zinen biherrin, 8 urte berton biherrin, taller honetan. Bertan zemat urtein gero hasi zinen biherrin? Han egon nintzen ota bat urte, azkeneko 8 urte. Azkeneko 8 izan duen biherrin. Hemen tallerren izan zeuen biherra eta nortzuk gota zinen, hor? Horregi, bata Inglaterrako bat, beste da Kubanie eta beste bertoko Tampakue. Honek Inglaterrako usaun erderak egiten, baina beste bizepai, erderaz. Eta zelako tallerra da zelako biherra esan zeuena? Erreza, bai? Bai. Zortzitako tenetzen, eta altak arte. Gustara gozinen? Bai, gustara gontzen, bai. Josten. Ze ez da nik, gero beretan biherra topeti eta oso erreza zan, edo zeuentzako, kanpotik nikuntzako eta erreza zan, edo egote zan edo zein biherriteko, ala... Residentes pasada, ez tozu izin bezu biherrit. Hori bakigu, residente nintzen, da hor nintzen, eta zinetzen dut biherra etxe. Eta neba... Residente inezik ez da hori aukerarik egiteko, ez da? Tere, Tere, zure bizien hor nundun da, ez? Ni ilegal induen. Ilegal bizien? Abai? Eta topetan fumarik. Mendek egu Tere. Kosinean, ez da? Paketak egiten gentile etxitara, delivery etxitarako. Baina hori izan, nie Floridara hildu, eta bastakik. Terrepentin, ondarrezak asierreri zautzen, intendent izan ondarrezara asierrena, eta zautzen, esan jozu Andriri, nire lobi zanjuko leuken. Asierrek zozten, nahi oso zanju zero? Bai, goxetan da zerin,
umetxu zaintzen eban alesez. Eta gero inglesin hasi nintzen egin, handere inuk ezausten, tere, etorra portxo baten da, konetzen da, neus esan gerotezten da, zer da? Jo, lagun badeukete restaurante txinu dekola, da zerin lehenko zenduk eta ni txinun. Nik restaurante txinua zeran jongoan aba, nik ingles ez dakit izeta txin. Bai, zer eta, probaizu eta, hasi errepez hausten, probaizu, 7 urte egin joan. 7 urte zauzen hor? 7 urte. Da, gustora nik ergun. Bai. Gente super... Lehenko urte betin, moske hau itxezin, zen eban jan, ez ebez, lehenko ikusin. Hemen zertuk entzuten di, okeli arratoiena, besti zen, ikusin behundik ikatitu esan jateko, ez gente zera, baina, diferenti, kultura diferenti, ijakin hona. Kanpora urten, ja urte bete pasau zanin, eurekin maskalduta ba, eta kanpun, apurtxu baten bajaten da, horrek albokuke, fuka, honan txaiba, juta noga, ze jango ikunen, zundu di Europaina, da jan, korrozko da, ez, alako sartu nik, da Juli zan usaba, ez da nintzen gorro eta horrezin, bai, zeusten horreko basuluko atorrik edatoz txinarako, bai, du Singapurreku gara, Singapurre du Singapurreku, baina horretik, kobasuloko korrek eskakize ez teki edukazioa. Batzeko batzen inobera, eta gorruri baizki bau apurra. Zazpi urtu nahi dut zara. Namentara egin da, berzo dut, ez da? Bueno, atzen esaten izien, mesedez, aruz bota, zera. Gero bola nik ere. Lajan, ona. Zelan baina. Filipinoko da? Regeneradu euro. Enpago guaz jakuna lehorren, ez da? Ez, danen da zen enpago zera. Hori garera. Bueno, bai, zure bider bakarra zain hori ez da? Sekuta zinen ezausten ez bentzat, judizu netxitara, urie baten be bai, pelukera, bai? Horrazten? Ja, konta hori behia. Hori izen zen, lagun batek eite zituen, eta baten boda bat egon zen, gozuzten jo, tere, lagun dira, zupasatu zertzen da? Nola, eta judizu netxitara, eta juditzen. Eta gero judizu, pa alzerin, da bai, etorriko nazen eurik, bai, nire maleten txure. Bera, bat Miami eta besti zer, bai? Leku askotara? Askotara bai, bertan bueltan bai. Ondo. Eta ondo, konpontza zinen, bai? Bai. Zoze txaturten da, behar Holanda eta zinen. Eta eurentzako bai, bueno, itxunen pentsetan ez eretik eto, bera perroi izan. Txizalotak iku, ez? Zite bierrakin jogu zan. Beste bai, ala... Bai, zina garbet. Zini garbetzen, bai? Baina egun bizit. Bat eguen kubanoa zierren da lagune gizontzar bat, da beti neska batek egin lagunek antxe bierra. Eta etorren adiz, alako diropilu pageta izona, zapato domekak egin eta. Neu ez zinetzarra garbitzen da, jo, behin gaineta, ala, nintzen. Ba, lehenko gunine, ara zapato esan zan, bagozeko zeirek edo, jun da, Parizekun, zini emon da itzozu, gero garbitzen zapato gozin. Sartu nintzen komunera, azten arkadaka, errebesan zen, nik hau ezin eta berak, normala da telekuban, normala da. Urten kanpora, neu belelengo egune holantxi pasan eban. Ba, nik ezin epetan garbitu baina, ezkezin doz, ikusite bezalako inbagoen, atanatzik, bueno. Bera, bizerro egun hobi izango da, urrengo egun ebe pardeina izan da. Eta berak zozten, etorri asteburu urrengo ikusiko zuzelan ondozu, komunera zaitu bilalduko. Zu garbituko zuz, asientu eta nago ze kasta zatiz eta naren natxo zahan, hiru egun. Bapes, ez? Azite bierra topetan junbari, madra mia, bada. Badagura, ez? Idoia, zupe izan duen, ez? Bai, nik egiz izan bier normaltxu hauek agin itxune. Bai, horreko baino. Zerenak entzun da gero, bai. Nik lehenengo bierra hoxe izan zen apurtxu bat diferentetxu haue, da etzan izen diferenti, baina nahi neban inglesa ikesten eban eskolan, baina nahi neban gero bertako jentia, ezaten eban bai, pelotari zikin bai, baina amenani atazkaute. Da orduan bierra topa honeban, denda hondi bat, korte inglesan estiloko edo txikitsu haue, baina holan departamento ezberdinek aukezana. Da, entrevisti pasan eban, eta lehenengo bierra izen zen, departamento de lencería.
Da, bueno, han pasan bitxun 6 hilabete, sostenak eta kuleru, eta eta gero ja, nik alegintzen ditzen topetan biherrak, han oso batxada oporrak hartzi. Oporrak hemengo hilabeteko oporrak hartzeko, biozu biherrale lehenko 10 bat urte enpresa berdinin. Hori gure kasun, ez da posible. Orduan, gero bai egoten da, biher temporalak egoten di, asko, igual 6 hilabeterako, edo 10 hilabeterako, edo olako gauzak. Eta nik olakoen bile ibiltzen ditzen beti. Eta lehen guteko rebana hori izen zen, da gero bigarrena egon ditzen akademisa baten klasik emoten, erderazko klasik, enpresetako jenti eta Sudameriketa eta juten zin enpresetako jenti geixen bat. Eta gero egon ditzen abogau baten ofizinan bebai, eta laugarrena azkena izen zen argi enpresa baten, mentxe Iberdrola edo lakoren bat izeti modun, hango ofizinetan. Gustora bizinean? Bai, oso gustora, bai. Azkanengu gainera izen zen biher nahiko berezizez, bertako han egotezan gu iparraldin bizi ginenez, gaza eta elektrizidadi fundamentala zin, oinarrizko zin familizentzako, baina daz familiza batzuk, ez daukenak diru sarrerek eta zin dabenak ordaindu, orduan egoten zin laguntzak, ez dauek emondako laguntzak, baina, klaro, laguntzak eskatzeko papeleo pilo bat indizan. Eta ni egoten ditzen horri laguntzen, bertako jentiri laguntzen, olako papeleo hori eitzen, ez da, paperak eta betetzen, aplikazioiek, bertako laguntza jaso alizeteko. Da, horre zautzen duzu pilea jente ezberdin, bertako ikusten duzu benetan nun gau esan, eta bertako jenti askotan zelako preminakin. Zeko bizimo gau esan, ez da? Bai, oso gogorra. Bai. Eta aiora pesan da, han Filipinazen, premia gogorra ikusi niku edo laganea, ez da? Han biherrak igasia izango zen, ez da? Legale honitzen. Bai, lehenko hile batzuk, pagauen duen bizaue, baina oso karu zen. Bai. Izelaro eta €10 bilin, eta ez bari duten alkilerra eta respire, gero ilegale honitzen, eta biherra arrozaletan edezkoa da, gatxa. Askorik ez egun egiko, ez da? Kapitalletik oso burrun ez egun enpresarik, ez da. Denda txikizek, etxeko denda txikitzu, eta arroza, pina... Esan duzu zeuentzako, bertan bizizetien merki ezala, ez da? Bai, alkilerra ez, Alkilerra ez? Espainola ginen ez da, dirudune ginen ez, Iziamentxo beste paketan. Altza hori jeben, ez da? Bai, erropaketa dena garritzaizkun berak, eskenuken lavadora, itxitxikiz esan, lavadorarik ez ezebez. Berak garritzaizkun. Etxin jaubik garritzaizkun? Bai, bai. Akilarren sartzezan hori be... Gero etxin entxufeta lavadori zen. Gero ginen lavadora bat eukela, baina desentxufau eta euretzatzen karuzan. Egin berra, karuzan. Gero etxin entxufetako esan geuntzen eta bera garritza bazen. Gontzara, nizte uste zen, erropak doblaute, jauetan eukipinik, Eta, zegoen, eguneroko bizimo, zer zik izan duen, hau da, zuka jora zik izan duen, Nik etxin dugu, egunez, etxin. Bai. Bera hondiz ditzen dau. Gero frontora juten du bai, bizikletetxu bat, Girone ban frontotik urran bizi ginen, da bizikletetxu bat azuten ditu. Bai. Baina gabaz oso batxakurrek edo behizek edo zertu pozikean. Bai. Bai. Eta modu farolarik eta ez da. Eta gero bat kotxe bat jirau gendu, kotxe txiki bat. Abengulako ez? Kotxe normala. Bai, eta gero kotxe txiki ditzen. Eta guk gabaz ibiltzen duen lehizen bat. Ze itorrek eta jokatze bene berditik, gaberarte, gabeko amabizek arte, jokatze bene. Orduan gabaz munteta ginen. Bai? Bai. Gabaz muntu eta bueltatxu, ez? Hori da. Nagero goiz, goitu. Berbide arte. Bueno, lo beti ez, erosketa be, bai? Ia. Hemen dugu aiora, erosketak egiten, ez da? Hango azoka baten, edo merkado baten, edo denda baten, edo... Bertako merkado beda, ez da? Bueno, han egon dira gainera, guk ezautzen ez ditugun fruta eta zerak egongo dira asko, ez? Bertan bai, berakatza da behien, beti koniflora edo lako zera. Bai, hori normalena azak.
zelan konpontzen zinen, bueno, bierra diferentina Filipinetan, izango zen jateko eta jateko gazta zelan konpontzen zinen, zelako zen gastronomize bertakue, horre aldi ongo zan da, ezta? Ia mendiko guzgeiz jabe, ezta? Arroza eta pasti. Makarroi eta arroza. Bai, zuek hori xeik ezen duen, eta listo? Da, xeko zinetan ikes, no? Gustur. Bai. No, que guzen egin, ezta? Beste... Bai, batzuk eta... Eta arraina efe bai, ez? Arraina inoz aberata. Bai, ez? Bai, koraleko arraina bidorren. Bizila, bai. Hemen azultxuk eta beguztik egu da zela, ez? Koloro bai. Eta arraina, oinarrain degizen etxo bierra, baina eskama eta guzti, eta tripa eta guzti. Papel aldali dipini eta brasan. Ah, bai? Tal cual. Bai. Arrainik etzen duen jaten, ez? Bai, jane jete bat. Bai? Ama ez du dilettele. Etxin bizkintxua bizango da, ezta? Bai. Baina jateko erron batez be, jate zen duen, egiten duen, zer egiten duen etxin, eta gero, Eta, bueno, hola garru eta eroste gendun, eurek ezek izan, kozina egiten da, baina diferente. Egiten gendun, pulpala gallega eta ikesi eurek edartu. Ah, bai? Erakutzi behar izan duen orduan, Bai. Gastronomiz aletik. Bai. Zue bestiok, ze jateko klase topo zen duen bertan, edo harina izinien bertako jatekora, edo topo zen duen alderik, edo ez? Ez. Supermerkadotan bertoko jateko bardinak Sudameriketatik ikarriten, Problema darik. Bai, kontzan askorik egin izan ez. Zegoen hainbesteko alderik, ez? Azken baten, bai, hombre, gauza, odolostik ezen duen topetan supermerkadoetan, baina, bueno, eruten gendu zen, zesta bitxarkitaren paketante, ezta? Bai, batzuk etxinbe, bai. Bai. Baina, holako hiru lau gauzak endute... Bai. Asko. Zein izan duela? Odolestak, bertan? Bai, bertan. Ah, bai? Topetan ditu nahi. Genero topeta esan duen erdoen, ez? Bai. Odola, ba, esan topeti, baina, baina, Ute zen, niri gizona materitu detantzen, zuan. Ah, bai? Ah, jo. Bai, destraterlo. Esan dago aiora, bere etxin egotezala holan, gizona pelotak abilen eta, batzutan etxin egotezala. Bestiok, holan denpora libre eta, bierrein egozinen, bierrein esan duen, eta baina, bierrein hasi aurreko urtitan eta ze bizimoduk esan duen, hau da. Ez egin gizonak pelotak abizenei, eta horrek lehenengo egunek, lehenengo hilik edo urtik edo ez zeukienak, umerik edo bierrik edo, zeitan izan den denporia. Ni neuk egiz esan, umi jaixo esan arte, ara jaute ensegida, egin eban lagun beste neure modun gaztetxua ben, eska gazti neure modun junde hauena, kamion, Andri, hemen pelotari zen dago zanak igual akordeko daiz, arantza Tolosako neska bat, eta gu eskinen etxin hau. Entzinen egoten. Gu eskinen etxin hau. Astirik ez etxereako. Kotxin, da gizonak frontora aldete benin, guan ibiltze ginen, gora eta bera, eta akordetan ginen, ensegida bazkaltzat berriko dut, baina bai, pare bat urte egiz esan, oso, gaztik etxutxuen dauzak etxen, eta atzaurreran, eskola egunak ezaguzanin, edo eskola orduak betetakon, gero atzaurreran ibiltze ginen, bat inzinera, beste niztakin nora, beste niztakin nora. Dana ez ezaune eta ezautzeko eta ikusteko, ez? Bai. Tere, Neupe barren. Bakotzak da txina, ala kampus? Kampun. Lagunekin, hasier da jute zinen, etxera etorte zinen normalin lagun batzuk, han eran zozen, hartu kotxi, eta venga, diskotekara, edo ara, edo enbaz horretu. Marika Gronzu? Ez, horra gauzakin. Ez? Zeik esan duen, gizona frontoin eguen eta, Torriko nena ez zer duten, enator bakarreke, karriko zen beste bi, ala Beka, Karriko venga ba, gabino tobe bardin. Sartu eskatzi eta venga. Eurekin alkartu eta beti goten zozen. Espada jatekue edo jai bat edo gero erandu ja Tampan ingendun euskal txoko bat eta antze gero danak alkartzen nindanak. Antze behan, eta eran, alrededor de la mesa esaten dana. Danak asko laguntzen dago beti, ez da? Eso es. Danetan.
Bueno, aiora, beti etxigin izan egoten, mendekegu, Hor gantza, jokonek argazkizek, Ala zer? Ez? Bale. Joaten motariko izan usan, heldu ginenin, bai. Kaotiko, Manila, zerra, bai. Hor da, hor txegin guru bizitzen jazu edo? Ez, gu iparraldi. Bai, kapitala dauen izlia, dizena da Filipinasen, baina iparraldi. Ez ez dagoen lekun, ez? Ez, Manilatik ara, baiziko lintzake Madriletik honexeko distantzizia, eitxeren ordu bete abierien, eta gero 3 ordu, furgonetik normalin, alkilerreko furgon eta tasila. 3 ordu, baina bidik, ondizik Martinera, Eta nosipei puta zinien, bertara? Gitxi, Manilara gitxi, bai. Bueno, viaje hori internu dana Manilatik doiez. Orduan, hemen dikute ginen, Manilatik, Manilan gatze ginen, eta Manilan beste abio bat hartu, eta bizi ginen leku. Baina Manilan, bai, bile ginen, Baina, parrandan dizik eri preso hartu ez da, ez? Ez. Ena salie. Zue gabaz da, idoia eta tere eta zer bitxe zinen? Gu bai. Alzan guztiz ez da? Bai. Ambiente de politeuen. Bai? Bai. Idoia, porgarik eta? Hombre, puergat izetezin pelotarixen inguru, baina bestelan guk eske hotzan dugu itxan. Hain besteko zain jeban, Orduan gabaz, gure parrandak izaten zin, normalin etxitan. Beste pelotari batzuen etxitan, edo nadalaku, edo lagunen etxitan, baina beti tabernetara eta oso gitxi, noizbienka, afaltzen, edo baina gitxi. Tabernetara eskinen asko ez duten. Restauranten batera noizbienka, eta bestelan izaten zin geixen bat lagunen etxitan. Batzen ginen 15, 20 lagun, hor gero ja... Bai, hori ja zeik esan ez dugu esako. Mugabarik, laure, bostak edo seirek. Azmetan zanin parrandi izetezan. Baina beti etxitan, edo geixenetan etxitan. Hemen pelotalizek eta zuen gizonak eta ondo famosu dire, ezin dire beti, han famosu naltra zinien? Ez? Hau da, izen handiko zirien bertan, edo jentintzako ezaunez zirin zegoen ingurukuntzako eta, ala? Nire guztauketo izen zazin bertan. Bueno, zegoentzako nahiko da. Hemen dukugu gero beste argazkitxu bat, hau Teren plazioa pentsu dut, ez? Bai. Zure plazioa da, Tere? Bai. Bai? Hortxe beti pasia batea zier. Hori izan gure plazia. Beraz, denpora libre izan duen ja... Horre egunero. Bai? Plaide egunero. Beti denpora ona, ez da? Hori ikusi tinkirizio bemotez da. Oin, lehenko bider uretan sartu nintzenin, ea zier nik inoan atzera eta aur beruek. Sartu hainkitera, zer, ez bai. Ni bai. Oin bai neue, oin legitu nezizuna sartu ben. Baina lehenko, beru. Bai, gortizek, gortizek. Bai? Plazien urran orduan ez? Zer ondo ez da? Bizikletan da juten, ondo. Oin eskuteko modu ez da? Bai. Zer beste plai baduket hemen, baina argazki diferenti da, Hau aiorana da, eta hau ja beretarrak ikusten dire, eta egoera diferenti ikusten da, ez? Bai, gero zaintzen guzin. Zeu ezaintzen guzeri? Bai. Bueno, pasun erdi topa hoin gile, baina bai, preguntez etorri zegozen, nio ondo gauzan, eta eskerrin dauzan adi, sumaizeko bi, baten familiarrak, bizitzen etorri zin, eta horrek, bai, geu zaintzen hori zin, vamos. Bera inguru ezak da, militar asko dauen inguru eta da, oso zain dute... Du bizi ginen leku oso pobre da, eta eguken konsul batek euken bertan manzino bat, mafizian zera eguneko gugire da, mafizin hori, eta bai, asko guzat. Baina gu errespeteta baitu egon. Bai? Bai. Bai, lehen egon zin, gatau eta behitxe bezan, basun, eurek esaten den, basun bizizan kentia. Beste raza bat.
Eta ere, gero pagaute, oin pagaute daz. Kontrolante dituz. Bai. Eta horrega joko neke usaintzen ditu horrezin. Bideorik eta bitxezen duen edo... Pasau guen du, bueno. Bai, susto batzuk bai. Bai, kotxeko postelak apurtu eta, bai, pasau guen. Pasau zelidia eta, ez da? Bai. Ezkungo zeinak egueltan oztabe? Bai. Bai? Dauketa du. Dauketa asmoe? Bai. Oporretan baina, ez da? Oporretan, bai. Angeratzeko? Ez. Horretarako ez. Ez. Eta por bat ez hau zut, eta ezken nire turismoekin aferez. Ez zinen askorik ibili bertan ziren? Zionek gizonak pelotak eta zitzen egunero ite ben, edo ite ben egunero, balon kasu? Egunen bat, baina ideak ezen da, oporrik aitorra bintzat, oporrak eukien duzune azte biru hona etorra ginen. Aha. Bertan ezen duen. Hasi horrek astelen da, jai. Bai. Eta gero hilabete. Azelenetan, pasiun. Horra plaire, ez da? Horra egunero. Horra egunero. Horren bizimo duzan privilegia hau. Bai. Zestaz zer, ordu iru. Ai. Beste dana gai, ez ez bizimo du ordu. Berorik espaleko etxetik urran damen balitzo, Gauz asko txuskatu, baina. bizimo duen. Filipinas ez ikusi. Horren parajekin ze ikusirik ez da. Zer ikusi ditez, ez? Idoia zuek gotzak egun ez da? Zuek... Bueno, gero udan bi hilabete bero ondixe, baina lehenengo urtikan behintzet udan beti ona etorteko, ja maiatzan azkanin ja onutxe etorten ginen. Lehenengo Venezuela jute ginen pare bat azte, hango zentro baskuk inbitaute eta gero ja ona. Eta ostabe urrixen lehenengutan bagoetan. Urtero ikusen den osteri hona, erdun? Hasierako urtitan, bai, ni eskonduta gero, Gero azkanengo urtitan hilabete aukitxe genuen, eta urte osoko, ez dakit ze urtetatik urtera, zinik untxe momentu nezan, baina azkanengo 3 urtik bertan osorik eta oporrak hilabete eta erdi, baina bai. Zuetere oporretan hona, ala... Hilabete hona xa. Hilabete, bertora. Derrigor, ez da? Derrigor. Bertako Florida ikusteko ez da 2 egun eukezenin, edo zangoret ikusi gendutana, ez da bera, bai. Milforren jokatu bane kampeonaton bat edo, eta ikusi genduna zera, eta bai. Norti guztua jaten gehiago, Florida baino. Bai? Ja, negun ez zinelako. Udazkena, abioiena dana, zelako polike, ikusgarriz itxin nindun, alako polike. Da mendi zela, Floridan mendi bakarra bat ezer dan, basurana. Basuran mendi ze, baina handi ze, ase bat arrik ez da. Abai? Da neu da mendiko. Baina... Nortie politia, maika garen zuetu eta zinen lantzen minio nuz? Bai, Bertora osteri, ez da? Gauzak, beti pentsetan, ezkeriko gauzak, ez dira mentxe. Eta bertoko garen hasi hartu, beti laburra bango da horre beti, ez da? Ze gaur egun magotzen dago, ez da? Bateko WhatsAppa deukegula, besteko Skype deukegula, besteko gizarretesari deukegula, bateko urrun egon dabe, gaur egun egoten dago. Loturiek biti erreza dela, ez da, kasu honetan, edo etorti esan, edo karti eskribi dutie, eta telefono oso karu esan ez, oba, erabili ez. Beraz, hau ez egite zer dan, aiola, telefonu, ete dan pentsetan egon gara, baina ez da makinean bat, edo zer da era? Traperra zara, ez da? Bai, frontoien nuken saldi zen karrera, zi. Saldi karrerak? Bai, hori zen, tipoie pasagoen dunin, bako goetin frontora, eta frontoien nuken hori katxarrua. Aha, eta hortxe jokatzen. Edo hori, pentutzu telefonu nesto bakin zer da hau, baina, bueno, komunikazioarako eta gaur egun asko zerreza dala zueko egon zen duela aukera handirik, ez da telefonu izango zegoen, zera? Baina kontuz badaz padan, ez? Urte nobizioa da karti, ez zeuen. Abai, kartie. Mariano, ha llegado kartie! Dice, korriko da, Mariano laguna mute. Beti itxaien, ez? Zer ez dako fakturaek? Telefonu ez dako fakturaek? Baina neuan honitzen edo... Nik amarin neuk egunero. Egunero. Dan editzen espanean, bera. Gero Josuke lantzin karta bat, lagunepe bai.
Ondo. Hola, konpontzen zinen, ez da? Bai, baina telefonu... Aiora? Guk Skype. Skypetik, zure ja... Bueno, tamén ikara karta bat eltzen, imaginatzen ze pasetan daben, vamos. Pakete bat bi alduztien eta helduzan arratoi janda... Jateko zan. Baina Skypek eta horrek asko berratzen da, ez da? Ikusi behiten da, eta berra behiten da, eta beste gauza bat da, ez? Telefonue, super, Skypek ez? Ez Skypek eta internetik eta telefono mobilik ezauen, eta telefonu bastin baten, edo 15 egunetik behin, edo familizia zelan hauen jakitzeko, eta gero, hemengo gauzakin loturi, katxinek euken radixo bat gaur egunin, honek interkontinentala, gaur egunin ez tozu bihar, orduan interkontinentala radixo, gurin hondin ganbaran gorreta egongo da, Listo, etxarrue, antena batzuk, metro biko antenak ez dara. Ez entzuten, baina Rakirrikarra, baina antxe, katxina antxe gotezan domeketan partidu gertzuten. Goidanak, Hemengo notesiakin aldia egoten. Egote zinen, bai, aldela zinen, ez? Bai. Batez be, deportibuk eta... Horretanak. Zose pregunta gure gozue, preguntau, Jose, bakezu eduan bat, edo jakin guran bat, edo, ontsi da zonek erantzuteko kreste, animeta mazarie. Bueno, Amerikeneko eta oso berezile dire, ez da? Dolmendik oso berezile ikuste ditugu, ez da? Gule geu erantzako berezile esengo gara, kurioso esengo gara, baina ikusti baino ez da, hauteskunde kanpaina egiten da bezena ontxebe, ez da? Eta zelako kanpaina deko esan, eta Clinton, da Trump, alkarren kontra, eta bar, gero gotzen dire, askota hurakanak, tifoiek eta gauzak gotzen dire, eta Europe, izekera kurioso bat dire. Euki osue horako, bizi izen dozue, bertaneko sarien bitarretik, ez dakit, edo kanpaina bereziren bat, oteskunde kanpaina bereziren bat, edo honek zarretzen dira gerratan, edozin gerratan, edozin likutan, horret gerran azten dire, eta horretek eragin handez egiten dau. Horan gauzan bat, gatu jatzuenik han bizi izan dakue, holako bat, tereko badauko bat hemen, argazkitia guzti pentsatu dut, ez? Holako aixe handin bat edo, ez? Urakanen bat edo, ez? Urakana, zan? Baina urakana asko. Asko botez ere? Baina, handirik, ulan, dana zan, neutzako, esan da urakana datorrela eta jokun supermerkatu eta sustau. Nile lehengun sustau, eta nautzik. Genti pasela. Pero ya pentsau neban, hemen egiten dabe negozizureko. Alako benta. Danok, atik, danak forretan, dana ipiniten egurre, bilurre. Entzute zen duen etximarrutik, zaparra diren gero urten, da handizena hori eta bedori, maialen jaio zanin, ospitaletik urteten, aixie, jota ezin numerikatara, da izen zen, urakana edo lako zeren bat etorten. Asko dato zinioren, ez? Asko, asko. Horanko gun, gauza berezin bat idoia, han osinien... Ez bizi ginen lekun iparraldin edurtzak bai, da edurtzakin auki gertu zen arazo bat baino geisha, ze askotan, nahitxe ondo preparauta egon eurek edurtzetarako, egoten zin lantzemin itzelak edurtzak, eta igual 3-4 egunin egoten ginen erdia aislaute, baina, noiz benka izatezan hori, igual urtin pare bat izatezin olako, gatzen zana dana. Gero azten zin martxan hori, gero maietzin ondinek egoten zin kaminu eskinetan mendixek, edurtzak, bai, hotz ondixe, eta gero egoten zan arrisku, dana kongelau itzen zan, eta askotan entzute zen duen, baten bat kotxin aberixan bategaz, edo kongelaut eta agertu zile goxetan, baina ostontzin olako urakanik eta olakorik ez. Bat edo baten gloria izen nauken bat aia usanan, eta baina, ez. Jaforren, urakan bat, bai. Baina, Bulan, bai. Esatet hori. Agostuneko duen? Aha. Bai, akoko naute. Bai, ez? Bai. Irurun da laro horreko rafagak, akoko naute. Zer gara? Txipeka, uraletik, Aiglaste jauziko zein ez da? horregatik egoten gara, bai. Eta gero, dano bueltau zinien. Gogorik, tentaziorik, eukizan duen bertan gatzeko, aukerarik izan duen bertan gatzeko, gatuko zinien, baina zozegatik bueltau zinien, gustora bueltau zinien gero bertora,
Idoia? Bueno, momentu izen zan bueltetako, gatu alginen, baina, bueno, erabaki gendun momentu ona zala bueltetako, ja nire 6 urteok esan, orduntxe hemen eskolan azteko modun, ikasten genduzen beste batzuk, behin ikasten dizenin ja 13, 14, 15 urte, baina askoz gatxago izeten da buelteti, orduan, bueno. Gero urte gatxak izen zin bai, huelga ondoren urteko, horrek urtik apurtxo gaztekuk izan zin, orduan, momentu izan zen bueltetako eta horre ginen, da, ondo. Terek, lehen esan dago, ez da gitxiko bera. Horre bai. Argi eukibala, ez? Taukeri, bai, gazierreko nenen alde bat. Baina? Baina, ja sasoi izan, eta behatzi urte, ja... Urte txugatzu dira. Amarran, da, 5 Mexikon, da, Aiora? Eukeri dugatzeko, baina bizi bazan da, eta torre gine buruzan zure txarrenik koziko ziren etorre gine, da gine paru nire, bai. Manik harremen zu, hainbeste urte egin gero... Baina beti hemen. Bai? Beti hemen gobezben. 18 urte nire alabe, baina, bueno, aproben gu, bai. Aproben, da, gatu zan digizuna, urte bat gizia eban, bera bakarrik. Ni hemen dereko aprobetan. Asi zama Donostin, da, bueno, bai, ez, gatuko nuz, ba. Mutik ama lau, ba, ondio, gaztetxu, eta, bueno, martinen hando. Lagunek izegide iban, da, neskine, pizkatu idurreia, aquella carreria silla zapago, da, bueno. Arakosa, da, edato. Bai, gero, buelti beda gero beste historia bat asti dauztabe, ez da? Beti, amengo zera, eurepe bai, Bai. Bai, gogoaz naparteko, eta... Eure lehenengo zetorre zein gane, Anja Jon ikusi egin, lehenengo zetorre zein Gero buelti badala, beste bizimo basti, ez da? Oda, urte pilue pasau da, beste biherrak topabi dire, lagune pelgura alatu dire, etxeko aldatu dire, eta beste historia bat asti da, ez da? Eta segide iban lagune mutilek eta meskide punzan Donosti eta maizela edat. Zue, bai, ora bueltan ondo? Bai. Tere, bueltie? Ondo, oso. Mundial, ez? Idoia, urte piluen gero etortia, zelako izan zen? Ondo, bigarren uminekarren aldin, da, bai, han sortu eta hemen jaixo egin zen. Da, bueno, ba, ondo, lehenengo urtik bauxe umia purtsu bako eskondu zen arte, hemen naulestin fenomeno, hemen ikasteko leku egokixe, eta, bueno, gero, beste gauza batzu, beste etapa bat, ondo. Gaur egun immigrazioen gaiz eta piltzeria zaipatuko dugu ez datela oso hori lehen batzuk bentzen mai ganera, eta zuek, han, immigrantek izan zinien, ez, kanpora juntzen nien, biherbila juntzen nien, eta bar, zan sentidute zinien, ara junda, zan sentidute zinien? Ni neuk ez neban, egiz esan ez neban iderri, bai, sentiduten zara zeu, kanpotarra zarela, baina ez neban inoiz sentidu inmigrante sentidu erai ostenik. Osa, kanpotar modura, bai, baina hemen guk beste batzuk hartzen dugu zen, baina askoz hobeto hartu baitzuela pentsetan dut. Tere? Bueno, Ni sekulenean ondo. Ondo. Nik danak ondo dut, txinupe bai, kapaltape bai. Europe bai,ederti zin da. Batzuk horisto pentsetan, bueno. Aiora, lako sensaziorik, sentimenturik, edo zuk eukizen duen, ala ez? Bai, immigranti baino gehiago kanpotarra ginen, espainolak eta dirudunek. Kanpotarrek kasuetan dirudunek. Baina bertan, bai, ez da? Bai, baina bertan egozen pelotarizik gehienak Manilakuk edo beste isla batzutak uzin, ezin, bertako Santa Anakuk ezin. Egun Europe, immigranti ezin, gure modun. Gu ez Filipinu, baina... Beste da batiko. Eta zu, Mari Carmen, eukizado zuelako senti... Ez. Jose, preguntame gozu azkan gaukeri, Nari azkan nengo izango dago, bai? Han egotaldiz egin ja, zer ikesi osue? Edo zetan aberaztu zaitu ez hauek, kanpurin jako egotaldi horrek?
Ez da erreza izango bierra da erantzuten, baina, bueno, denpora txemongo zegu, Bizen bitartin, ez? Aiola. Ere? Inglesek ez da, bestan ebanik ez da. Derrigorra zan, da genti zautu, betxo. Genti zautu. Osa, meni junitzen ine baltzik ez eguen. Da zera pez, baiko maiz. Da judizu pez. Pillo bat ezautu nitu. Da txinupe pentsau ez. Dale pelagunen ja. Zike pentsau. Kultura pillo, zautu. Beraz, burua pura zabaltzeko, bai, balizitzu ez? Burua pura zabaltzeko, beste gauza batzuk ikusteko. Bai. Eta esperientziak erteko. Bai. Oinkun, oporretan baino ez ozta egueltan, ala zer? Esos bizizetan ez. Oporretan bai ez. Aiora, zetan abeaztu zaitu, abeaztu bazaitu, honek egotaldi honek. Nintzako hori, gu nahi jo pobrek izen, hango bizize, argirik ez eukiti, edo gure pozotik atarati, edo kandelakin bizizin batzeko bai, edo jatek dana. Oso diferenti, beste mundua. Gero hori behin bueltan etorrezkero gehia balorako da, ezta? Bai, harekin harremanak segitzot, eta, bueno, bai. Bai, kezu harremanak dino? Bai. Eta oporretan basoiz, zan dozu ezta? Palbetazu, burro dauela, segurro. Hori, diru txubiko da, ez? Bai. Mari Carmen, zetan abeaztu zaitu banain beste urteitik? Bueno, pentseu, hemen ikusten, abestitzik, jakin izamarik, Amerikanoko zautu eroen hizkuntza euren janaria gero Kuban upe bai, asko generatan pan, euren janaritze bai, kesi, eurekin berba, eurekin asentuaz erantzun beba jeureri, da, bueno, hau esan, Eta? Bueno, bertoko pingo asko, laguntasko, nire bazen dize, endezteren urtekin, zemate zautu, zematen pelotariska asko, eta torritxe banda, gubentze beti, laguntzen gero, eureri be, barrizek eta, kastik eta. Idoia? Nintzako oso aberazgarrixe era askotan gainera, osea, Ameriketa azken baten da, bueno, toki ezberdin pilo bateko jentez osatuteko leku bat da, eta kultura askokin, beti pentsetan dugu bertaku dara bakarrik, baina bertan toketan dozuz, baizurrenan duzuena, kubano dizela, mexikano dizela, asiatiku dizela, beti toketan duzu beste kultura bateko jenti, eta ikesten duzu ez bakarrik hizkuntzi, beste pilo bat gauza. Eta orduan guk hemen dikurten gendunin, hemen ezauen hori, hemen euskaldun eginen, eta hemengo kanpotarrak zin, galleguk edo etorkinek hemen guk orduan momentu, baina hemen ezauen horren beste kontakto, gaur egunin Berritxutik pasetan zaren ningo xin, Ameriketako beste afrikano da, baina bai. Baina orduan momentu, ez da gutzako hori, oso aberazgarri zen zen. Eta niri, aparte, esango neuke, bebai balizo izoztela, bertoku apresizitako bebai. Zer hemen dikurten gendunin, bebai, euskalduna ginen, baina hori izan guretzako normaltasune, eta ara juten zarinin, azten zara benetan, hemen gu apresizietan askoz gehiago, bai hizkuntzi, bai kulturi, bai musiki, bai pilo bat gauza esaten duzunen jateko. Orduan, pilo bat gauza, hemen zago zanin, ez tozuzenak apresizietan horren beste, ze egunerokotasuneko diz, eta gero han esatuzu, benetan, eta niak horretan maietzin Zentro Baskure Karakasen alau, eta hango dantzarisek eta txistularisek hasi zinin, Madalena baten modunean, garrez, eta zaten da, ze pasetan da, azken baten hori gaileguk esaten daben morriña, aixe esan morriña. Eta ikesten duzu, hemen gu beste erabatera ikusten, beste ikuspegi bat. Bisetarako balixo da. Aberazgarrixe alde bisetatik. Bueno, balakosik, Ameriketako euron bizimoduk, ezta? Pelotaren zenatrean bizimoduk, Idoia, Tere, Aiora, Mari Carmen, eta ondo kontu ederrek eta politik ezaitu zuen ganera, nik nento txalo zaparra danti bat. Eta, bueno,
eskerrik asko eurori laurori, eskerrik asko zuei danori betorri zaudetako. Gema, datorren astein beste kontu batzuk, ez? Bai, estreno.